honetan, eta ze errugabetasun dagoen eta zein impunitate dagoen horrelako praktika batzuk erabateko orduan. Berdin zaie edozein eskubidean darkatzea, berdin zaie zure egoera, berdin zaie esate ez dakizula, berdin da. Zozer esan barruzu, bizirik atako hau zara. Nere tortura salaketa da horrein Estrasburgo. Estrasburgoko giza eskubidean auzitegian, eta itziten ere garen egunean, ekainaren seian, horrentik ez da etorri. Demora esan desan digute, uf, 2013 malau izango da, Zaren dela hutsa izan zeuten igual etorri zitek gara dena. Bueno, Espainiako erresuma, hau ditzen dalako ofizialki, da epaitzen ari dena. Eta horre epaitzen ari dena da, ez horren beste torturatu gintuzten, ne, bueno, kasontan individuala beraz torturatu ninduten, edo ez baizik eta nik indako salaketaren ikerketan nahiko ikertu den eta berme judizialak respetatu den ikerketan. Hori da, gero titulatu iten da, Katalunian gertatu zen bezala, Estrasburgo, Espainiako erresuma, kondenatu du 82ko torturengatik, ez. Eta hori askotan egiten da, baina gero teknikoki Estrasburgok ez du errepikatu epaiketa. Osea, ez da egonan epaiketa bat Guerra Zibilaren kontra nire salaketarekin. Han epaikituko dena ea Espainiako justiziak bermeak respetatu ditun edo ez ikerketa. Gure esku dago. Argentinan 150 urte esente ja diktadura bukatu zela Argentinan. Bueno, ala ere 150 militar eta polizi daude Argentina kartzelan gaur, eta ondo beste horrek tamar bidean. Kartzela bidean, gutxen ez eta igela bidean, eta horietako gehienak, zo eski, gehienak ja, kondenatu ditu dituz. Bueno, Espainia ibili da mundu zuan lezioak ematen nola inbar den ze bat, nola inbar den transizio bat, baina lezio iragana nola ikartzen den, Argentina baten ari da. Egun da horrek tamar laun daude gaur, kartzelan Argentinan, diktadura garaiko zean parrabaskeria haiek ezatzen. Eta, bueno, bunkerak izakegu herri honetan Argentinen bidetik joatea. Eta denbora pasatakon, eukitzea magistratu, bertako magistratu batzuk konprometituak, bertako fiskal batzuk konprometituak, eta gauza ditu ikertzen aztea. Baina zer ikertu asko dago. Etaren biolentzia nueko laurita bostean edo ikertuta dago. Estatuaren biolentzia eta estatuaren, etaren kontrako borrokan, estatuaren giza eskubideen urraketak ez daude nueko batean erikertuta. Eta du jende asko dabil, hemen korbatarekin esplikazioak ematen eta demokrazio lezioak ematen bestei, baina egitako batzuk ardura dauzkatu oso serioak giza eskubide egin horretan, beraz hori gure eskubengo da. Estatu. Guze kapazia dukegun hori bultzatzeko, jintienak bizuten bezala, eta gero oso garrantzitsua da, presio sozialaz aparte, otean magistratu gorpuz bat, magistratu talde bat, fiskal talde bat, forense talde bat, hori ikertu nahi izango duna. Beste bat zaila da justiziatik aparte hori, zukin dezakizu egiaren batzorde bat, aparte baino, balore judizialik gabe, nahiz eta gero ikerketa horien ondorioak eman justiziari, baina hor garrantzitsua da justiziarena. Eta nik ez ditut ikusten, azkeneko bi urte hauetan Euskal Herriko epaile gehienak, denak ez, saluzpena bat da, gehienak oso kezkatuta horrek.